Gizartea globalizatzen eta garatzen joan den heinean, enpresa eta erakundeak hazten joan dira eta ondorioz, konplexuagoak bihurtu dira. Industria iraultzak enpresa toki garrantzitsu batean bihurtu zuen gizartearentzat. Hainbat pertsona euren lanpostuetara mugitu eta erlazionatuz produktuak ekoizten diren lekuan. Instalazio gero eta handiagoak, non gizonak, emakumeak eta makinak koordinatzen ziren helburu bakar batekin. Ekoizpena. Ahalik eta denbora motzenean produktu egokiak fabrikatzea. Aginte kateak sortzen ziren aginduak helarazteko, makinek jarraibide eta funtzionamendu erritmoak markatzen zituzten, eta beheko mailan zeuden pertsonei eskulana deitzen zitzaien. Izan ere, ez zuten prestakuntzarik behar, ezta trebakuntzarik ere. Ekoizpen beharretara era zehatz batean egokitu behar ziren, eta pertsonen arteko erlazioak bakarrik lan operatiboen kontrol eta gainbegiratze lanean sortzen ziren. Gaur egun, dena aldatu da. Enpresa konplexuak aurkitu dezakegu edozein sektoreetan industria, zerbitzuak, hezkuntza, herri administrazioa, eta bar, guztiak kudeaketa beharrizanekin. Iraganean enpresek eskulan eraginkor eta ugaria behar bazuten ere, gaur egun, hori ez da nahikoa. Lehiakortasuna ez da ahalik eta pieza kopuru gehien eginda lortzen, ezagutza eta berrikuntzarekin baizik. Ziurrenik aurreko garaietako ondoretasun bezala, erakundeetako antolamendu eskema ohikoenak espezializazioan eta hierarkian oinarritzen dira. Lehendabizi, maila gorenetik gidalerroak era bertikalean eta goitik behera komunikatzen dira. Goren daudenek, egin behar bezala erabakiak hartzen dituzte beheranzko norabidean igorriz, eta hoiek betetzen direla kontrolatu. Bigarrenik, pertsonak egin behar duten lanaren arabera eta horretarako beharrezkoa den ezagutzaren arabera taldekatzen dira. Saltzen duten pertsonak, diseinatzen dutenak, ekoizten dutenak, eta abar. Sailak edo departamenduak dira. Antolamendu eredu honek, funtzionala deitua, oraindik oso zabaldua dago eta zenbait abantaila dituela pentsa genezake. Erabakiak hartzeko lehentasun batzuk ezartzen ditu, eta ezagutza espezialdua mantentzeko eta indartzeko da. Gainera adierazteko sinplea da, eta ondorioz, antolamendu eredu bezala barneratzeko erraza. Baina kudeaketaren paradigma berriek, ahaztu ezin diren alderdi batzuk aipatzen dituzte. Mundu osoko enpresa aurreratuenak, unibertsalki onartutako oinarri batzuk kontuan izanda kudeatzen dira, eta hoien eraginkortasuna frogatua izan da. Naiz eta Japon, Estatu Batuak edo Europan ofizialdu diren oinarrien artean desberdintasun txikiak izan, guztiak oso antzekoak dira eta ideia komunak aipatzen dituzte. Adibidez, erakunde funtzional bat azter dezagun, Europan erabiltzen den bikaintasunaren 8 oinarriak kontuan izanik. Hasi gaitezen lidergoa kontzeptuarekin. Kasu honetan, integratzeko nahiko sinplea da. Erakunde hierarkiko funtzional batean, errez identifikatzen da nortzuk gauzatu beharko luketen lidergoa, euren kargura dauden pertsonengan. Beste kontu bat da, horren kudeaketa nola egiten den. Emaitzenganako orientazioa, era errazean sar daiteke eredu funtzionalean, edo behintzat horrela dirudi. Hierarkia bat dagoenez, beheko mailetan dauden pertsonek, goitik datozen aginduak jarraituz egiten dituzte bere lanak. Helburu batzuk lortzeko egiten da lan, baina gorantzko zentzuan goitik datozen eskaerak betetzeko edota asetzeko. Baina ideia oso garrantzitsuak daude, eta hoiekin arazoak agertzen dira. Adibidez, emaitzenganako orientazioarekin jarraituz, eta aipatu den gorantzko fluxua dela eta, askotan helburuek ere izaera vertikal hori dute eta isolatuak agertzen dira. Kasu honetan arrisku argi bat dago. Enpresako ikuspegi orokor batetik, departamentuen artean helburuak batez etortzea, edota koherentziaz gordetzea euren artean.
sail komertzialean, salmenten helburuak gehitzeak, diseinu edota ekoizpen sailarekin, eta bertan egiten den aktibitatearekin eragin zuzena dauka, euren lan karga gehitzea suposatzen baitu. Aldiz, ekoizpen sailaren helburuak gehitzeak erlazio zuzena izango luke bidalketa sailarekin. Argia dago, beraz, zeharkako erlazioa dagoela, eredu funtzionalean edo vertikalean agertzen ez dena. Zortzi oinarrietatik adierazgarriena, bezeroarenganako orientazioarena da. Erakunde batek ere, ez du eztabaidatuko bezeroa bere izatearen, xedearen, aldagairik oinarrizkoena dela. Enpresa batek iraun egiteko, bere bezeroen beharrei erantzuna eman behar du. Bezero hori gabe ez da enpresarik egongo. Baina non dago bezeroa gure eredu funtzionalean? Hasiera batean ez dirudi erraza non kokatu, bere ikuspegi hierarkiko espezialduaren logika jarraituz gero. Izatekotan, aipatutako zeharkako operazioen hasieran eta amaieran egongo litzateke, eskema desberdin batenpean, hierarkia eta espezializazioarekin erlazionatu gabe. Haratago joan gaitezen. Gaur egun, lehiakor izan nahi duen edozein enpresak, etengabe berritu eta hobetu behar du, ikaskuntzan oinarrituz. Eta hau pertsonek egin ahal dute. Pertsona gaituak, inplikatuak eta euren ekimenetan erabakiak hartzeko autonomia dutenak. Ez dago hobekuntza ez da berrikuntza, ideiarik gabe, eta ez dago ideiarik pertsona autonomo eta motibatu barik. Ez dirudi ikusitako eredua pertsonen autonomia sustatzeko egokiena denik. Jarduerak vertikalki bideratzea bultzatzen baitu eta ondorioz, maila baxuagoetan daudenei erabakiak hartzeko aukera murrizten baitie. Ez dirudi ez da, bezeroarenganako hobekuntza bideratzeko modu egokiena denik ere, gure bezeroarentzat izango den produktu edo zerbitzuari balioa erasinten dien ekintzen sekuentzia, sailetan banatzen baitu. El cambio de mentalidad que supone la gestión por proceso en un sector como el nuestro es muy importante, ya que es nuestro futuro y el de nuestra empresa. Yo nunca había trabajado por procesos, ahora me siento más implicada, mis opiniones se tienen en cuenta y sirven para mejorar. Ser líder de proceso me ha ayudado a implicarme en aspectos de la gestión que no conocía. Además, ahora trabajo más de cerca con todos mis compañeros.